Arakabi. Bai. Ederra benetan, talentuz gainezka daudere erakutsi dute. Zorionak emateaz gain, opor ondoren aro berri bat hasiko duten lagun hauek agurtu nahi ditugu. Eta ikastetxe honetan hasiko duten ibilbide berrian zorterik onera opa diogu. Bihotz lezez. Beno, nahi bat, dagoeneko iritsi gara bukaerara. Jaialdia bikaina izan da eta oso gustora egon gara. Eskerrik asko zuen txaloengatik eta datorren urtean ere elkarrekin garelakoan agurtzen zaituzte. Orain kanpoan txeripanak egongo dira. Ondo pasakorak eta datorren urtera arte.